dena da Andoaingo udalak zailtasun ekonomiko handiak pasa ditula eta pasatzen ari dela. Eta galdera zehatza da, zeratik da Andoaingo udalen egoera ekonomikoa txarra, zein irizpide daukazu zuek. Zer egiten ari da udala eta zer egin beharko litzateke egoera hori hobetzeko. Eta bestalde hiruek hizpide izan duten garapen agentzia. Ea hurrengo agintaldian hain beharrezkoa den beteko garapen agentzia eguneko egunean garatuko da. Bueno, atxaldean. 2011an oso egoera kaskarrian hartu genuen udala, oso egoera ekonomiko kaskarrian besteen artean, eta horrela ohartarazi zuten bertako teknikarie oso gastu korrektiak oso altuak ziren udala honetan. Baitare, gainera 2011tik aurrera txartatu behar genuen ohiko gastuetara ur kontsumoaren ordainketa, 1.300.000 euro gutxi gora bera. 2009ko fondo foralaren bueltak eta inbar genuen itzulera, 2011-2013 bitarte, 650.000 euro urtero, eta gainera baitare 2010an eskatutako mailegua, 4.000 euro mailegua, 500.000 euro ordaindu behar genuen urtero 2012tik 20 bitartez. Hori txertatu behar genuen ja egoera ekonomiko kaskarra zeren bati. Beraz, gure erronka nagusia izan zen egoera ekonomiko hau 4 urtetan bideratu alizatea. Horretarako hainbat erabaki gogor eta zorrotz hartu behar izan du genitun, ohiko gastuak jaitsi alizateko eta lehen aipatu ditudan ordainketak egin alizateko, eta 4 urte ondoren esan dezakegu 2014ko bukaeran esan dezakegu defizitari gabe dagoela udala, ez dugu esaten egoera honean edo egon behar lukelen egoeran dagoela, askoz hobetu egin behar dela, autofinantziazioarako ere zailtasuna ditugu, baina zenbakiak ja positiboan ematen ditugu. Aurrerantzean ere, nola ez, zenbait neurri hartu behar dira eta jarraitu behar dugu egiten, ez da besteen artean gastu korrentearen jarraipen zorrotza eta albada jetxi oso zaila dela, baina bintzat mantendu. Inbertsioak egiteko momentuan oso argi eta garbi ikusi behar dugu zein dira lehentasunak eta lehentasun horiek ere herritarrekin adostu. Uraren kudeaketa osoa Gipuzkoako ur kontsortzioari esleitu eta gerora hitzengo dugu horri buruz. Eta kalitatezko zerbitzua bermatu ahal izateko baitare tasak eta zergak progresiboki igotzen joan behar dugu. Eta azkenik proiektuak, edozein proiektua inbertsio handiak ere zehazteko besteen erakundeen laguntza bilatu. Hau da, guk proposatzen duguna, egin duguna oso zorrotz, oso gaizki pasa dugu 4 urte hauek, bideratu behar izan dugu leheneko egoera ekonomikoa, baina bai marra gorri bat eduki dugu eta da gizarte zerbitzuetan ez murriztea. Eta zenbait partidetan albada igo. Arratsaldeon guztioi, mila esker hona etortzeagatik, zaila dela hona etortzea eta denon artean hitz egitea. Orduan, alde hartatik, handak esan epatu dudan bezala, egia da 2010an 4.000 mailegua eskatu zula, baina ahaztu zaio esatia zenbat gelditzen zen 2011an ezelako dena gastatu. Guretzat udala guztion baliabideak eraginkortasunez kudeatu behar ditu eta hori egiteko bakoitzak bere etxean egiten duen bezala egin behar du. Hau da, etxea handia balitz bezala azken finean udaletxea ez da besteko gauza. Orduan, diru-sarreren arabera gastuak ere alde hortatik joan behar dute. Gure ideia da, noski, diru-sarreretan, diru laguntzen bidez, aldegun neurrian ahalik eta gehien ekartzia eta gastuetan berrikustea eta gutxitzen saiatzea. Orduan, beti noski gardentasunez eta zintzotasunez. Eta handago hemendik doa gure lehenengo konpromesua, argitatuko dugula, euro bakoitza non gastatzen dugu Andoaindar guztiok jakin ditzazuen nondik nora joaten garen. Eta, esan duten bezalaxe, guretzat, gure lehentasuna handiena enplegua izango da talde hortatik eskualdeko garapen agentziaren alde gaude.
Dakizuenez, gara komarka bakarra gaur egun agentzia ez dakana. Baina hori justu izan behar nahi nu, indarrean oraindik ez dagoela, naiz eta hemen argitaratu ja indarrean dagoela, momentuz hori gezurutza besterik ez da. Zergatik da gezurutza? Forma juridikorik oraindik ez dakalako eta zenbait udaletxetan kontrako txostenak edo reparo txostenak jaso dituztelako. Eta orduan, gure aldetik esan nahi dugula, ez direla fleko batzuk falta direnak, oraindik asko falta dela hori aurrera eraman ahal izateko. Dakizuenez, gai hau plenotik pasa behar du eta momentuz bakarri 3 herrietan pasa da. Esate baterako, Astigarragan, Usurbilen eta Hernanin. Urnietako eta Lasarte horiako udale plenotik ez dira oraindik pasa, esan dugunez kontrako txostenak jaso dituztelako. Eta Andoainen ez da batzorretik ere ez da pasa, orduan, plenotik are gutxiago ere. Orduan, momentuz, bakarrik esan genezake Bilduren beste txirindo bat dela eta alde hortatik eta malgarria iruditzen zaigu jendearen itxaroperenekin jolastea, batez ere 2 hilabete falta direnean orain hauteskundetarako eta posizio hori edo jarrera hori salatu nahi dugu. Mila esker. Atxaldeon, lehenbizi eskerrak eman, bai Aiurriri, horrelako ekimenak bultzatzagatik eta bai hemen gerturatu zareten guztioi eskerrak. Hasi nahiko nuke esaten gai honek populismorako eta demagogiarako ahalmena ematen duela. Zergatik esaten dut hau, ze egoera hobetu dala saldu nahi denean, hori ez da egia. Egoera ez da hobetu, ez da gutxi gorik ere. Aurrekontuaren 16 milioi ematen dira egunero udaletxea irekitzeko bakarrik, soilik. 16 milioi, 21 milioitik 16 udaletxea irekitzeko dira, egunero, eta udaletxearen funtzionamendurako, beste zerrez. Orduan, hori guretzat, EAJ-rentzat, jasanezina da. Ikusten duguna da neurri zehatzak hartu behar direla, neurri estrukturalak hartu behar dira. Eta egoera hau ez dator bakarrik, ez da orain gertatzen ari den egoera bat. Egoera hau atzetik dator, PSE agintean zegoenetik dator. Orduan, dirua zegoen, ahalmena zegoen, baina PSEek egindako gestioa oso kaskarra izan zen. Eta nola utzi zuen udala? Itota. Eta nola jarraitzen du udala gaur egun? Itota. Zer gertatu da hor? Bildu sartu da gobernuan eta PSEren politikaren kontinuismo bat egin du. Bere gestioan. Eta kontinuismo horren 3 adibide jarriko ditut. Lehenbizikoa, udaletxe hontan, hainbat obra eta proiektu aurrera eman ahal izateko diru laguntzak galdu egin dira. 4 urteetan inbertsioak 0 izan dira. 0. Eta hoi ezin da. Eta hortaz aparte, Andoaindarrei udaletxetik eskaintzen zaizkien zerbitzuak murriztuak izan dira. Baina murriztuak zertarako aurrezteko bai, baina noren kargu, Andoaindar guztien kargu. Eta hori ezin da horrela egin. Guk EAJak garbi daukagu neurri estrukturalak hartu behar ditugula eta neurri estruktural horietatik gastu korrentea murriztu eta inbertsioak ahalbidetu egin behar ditugula. Inbertsioak egiteko ahalmena berreskuratu egin behar da, derrigorrez, Andoainen. Urte asko daramatzagu inbertsio hori gabe. Eta garapen agentzia aipatu dezute. Jon Anderrek esate zuen bezala, ea hurrengo legealdian garapen agentzia garatu, bere euneko unean garatuko ote den. Berriro errepikatuko dizut, Jon Ander eta zuek guztioi bai, entrevistan esan nuen bezala, lehenbizi garapen agentzia sortu egin behar da. Gaur egun ez dago garapen agentzirik. Dagoena da, estatutu proposamen bat, Bilduk aurkeztu zuena, eta gehiengoak duten 3 herrietan soilik aurrera atera diren estatutuak. Besterik ez dago garapen agentzi bat. Eta guretzat, EAJ-rentzat, lehentasunezko gauz bada, Bailara osorako garapen agentzi bat osatzea. Mari Jose,
Bai, Listo, pasai. pasai naiz. Bai. Puntu honetan badago replikarako aukera, beraz, lehenengo txanda minutu batean Maider Lainezek erantzuteko aukera izango du. Ondoren Mari Jose Izagirrek eta bukatzeko Ana Karrereri emango diogu minutuko tarte. Beraz, nahi dezuenean hasi. Bueno, erentziari buruz hitz egin dute, eta guk ere hemen azaldu nahi genula, orain dela 15 egun edo Bilduk proposatu zula aurrekontu 2015erako aurrekontuetan, eta han milioi erdiko mailegua eskatzen zula, orduan, esalda hori ere erentzia galdetuko genioke. Baina, bueno, gure ekonomia alde batean utzita guretzat esan dugun bezala, batez ere enplegua eri emango diogu gure lehentasunak, eta alde hortatik apirilean esan beharrekoa da andoainen 1005 lagun daudela langabetuak. Orduan, pertsona hauei gure ustez irteera saiatu behar diogu ematen. Eta horretarako urrian, aurkeztu genuen udaletzean sortzeko itun lokala. Eta horrekin 6 ekimenetan oinarritzen zen. Batez ere, enpleguko maila bat sortzea, langabetuen, enpresen eta denen agende sozialen tartean, lanaren eskaintza eta eskaria ikerketa bat itea formakuntza nondik nora joan behar duen, autolana eta aprendizaje bultzatzea, batez ere udaletzeko pleguetan klausula sozialak gehitzea, kolaborazio bat itea Andoaingo udala parke teknologikoarekin eta sinergiak bilatzea turismo eta komertzioen. Esker. Mari Jose? Bai. PSeri bakarrik esango diot, legealdi osoan, hautegon dela, etzaiola entzun ere egin, eta, gaur, hemen gauza horiek esatea ondo dagoela. Bilduri, ezker abertzaleari esan nahi diot, agentziari buruz, egia da, ez dago agentzirik, ez dago ezertxorez, beraien proposamena bakarrik, soil-soilik, eta Bilduri buru-belarri jarri da garapen agentzia sortu behar zuela bai ala bai, nola nahi, eta hortan jardun da. Eta sortu nahi zuen teilatutik bera, eta guk esaten genuena eta esaten duguna da alderantzizko lana egin behar dela. Hasi behar dela, azpitik, goruntz. Lehenbizi jakin behar dugu zertarako nahi dugun garapen agentzi bat. Nola osatuko dugun garapen agentzi hori, norekin eta non. Horiek dira, lehenbizi, finkatu behar diren irizpideak eta helburuak. Eta hori daukagunean, hortik gora abiatu behar dugu. Bakarrik galdera bat luzatu nahi nion. Lehen, aurkezpenean esan dezu gizarte zerbitzu partidak ez dituzuela murriztu, nire galdera da zergatik gizarte zerbitzuetakoak ez, eta sustapen ekonomikoa eta enplegua hain garrantzitsua den garai hontan zergatik murrizketak ematen ari diren. Bale, lehenengo esan PSeri milioi bat etzala geratu, milioi bat geratu zen, baino 2011ko, 2010ko milioi hori konprometituta zegoen, ordaindu inbertzan gauzekin. Kajan zegoen, baina ordaindu inbertziren gauzak. Garapen agentziari buruz, garapen agentzia juridikoki ez dago sortuta. Hori sekula ez dugu esan, Bildu edo Euskalde mailan ez dago sortuta, baina bai da, oain dela 4 urtetik ona, proiektua badakizuten bai lanbide, bai Eusko Jaurlaritza lanbide bitartez eta bai Foru Aldundia proiektua bideratzen dira Eskualde mailara. Eta hori izan dira garatu diren proiektua, garapen agentzia horretan, eta hori ezagutaraztera eman duguna da, proiektu horiek nola bideratu dira egia da, ez dagoela agentziarik. Eta bai, esango nioke, Mari Joseri, betik hasi gara, daramagu 4 urte lantzen proiektui beti. Ze agentzia nahi dugun nola estrukturatu egin behar, eta horretarako bai alderdi guztiek bileretara ere gomidatuak izan ziren aurkezteko eta beraien proposamenak egiteko nolako estruktura iku bertzuen. Eta 6 herriok, hau da, Urnieta barne, PNV bertan dagoela, 4 urte hauetan proiektuak gauzatzeko, ze proiektuak aukeratu behar genituen, zer bai eskualde osorako, bertan egongo da parte hartzen. Beraz, agentzia, garapen agentzia hori,
administratiboki bai funtzionatzen du, bai teknikariek bilera etengabe egiten dituztelako, teknikariek, 6 erreako teknikariek, eta bai politiko mailan hainbat eta hainbat bilera egin ditugu 4 urte hauetan. Eta proiektuak daude.